Sektore publikoko langileak grebara deituak izan dira gaur Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako hiriburuetan haien lan baldintzen eta zerbitzuen kalitatearen defentsan. Adibide bezala badaude zerbitzu batzu non gaur lanean jende gehiago dago egun arrunt batean baino. Baina hortik kenduta, zerbitzu minimo kenduta, oso argi gelditzen da eta kaleak hori erakusten dute, jende asko egin duela greba, jarraipena oso altua izaten ari dela, hezkuntzan irakaslegoan 175-tik gora izaten ari da, udal eta foru administrazioan badaude udaletxe eta udaletxe asko 180-tik gora egin dutela, eta gu oso pozik gaude. Eta eskatzen dugu behingoz, politikak aldatzea, politika neoliberalak aldatzea, bai alderdi politikoi eta bai instituzioi. Sindikatuetako koordinatzaile eta buruek argi azaldu dituzte haien mezu eta helburuak zeintzuk izan diren. Aste honetan Inigo Urkulluk esaten zuen ez zegoela grebarako arrazoirik zerbitzu publikoetan. Eta gaur, zerbitzu publikoetako langileek erantzun argia eman diote. Irakasleak, garbitzaileak, Osakidetzako langileak, kiroldegitakoak eta epaitegitako hainbat langile izan dira greban gaur haien kesak aldarrikatzen. Guk argi izabeten dugu. Hemen agenda katalana dago mai gainean. Guk esaten dugu Euskal Agenda jarri bar dela. Eta Euskal Agenda horretan erdigunean jarri bar direla zerbitzu publikoak. Urkullu jauna, ahaldun nagusiak, udaletxetako arduradunak, entzun zuen langileak prest daude lan egiteko, prest daude zerbitzu publikoen alde bere honen amateko, baina badituzte beharrak, badituzte eskaerak, erosmen ahalmena, ratioak, lankargak. Gure agintzaileen erabaki finkoa edo apostu finkoa zuzenbide publikiko da behar dugun. Azkenengoko urteetan, greba deialdiak egin ala, zerbitzu minimoak goraka eta goraka doaz, ez dago koherentzia bat, langileen hitza, langileen indarra itzali nahi da, baina, ez dute lortuko. Gaur onartu dugu 2024ko aurrekontu orokorren proiektua. 15.025,4 ziurgabetasun globalek markatutakoa. Hala nola pandemiak, gerra, gatazkek eta inflazioa. Osasuna da aurrekontu handieneko zaila, 4.886,6 milioi eurokoa, eta zenbateko horren 179 Osakidetzari dagokio. Jarraian, hezkuntza eta lurralde plangintza, etxebizitza eta garraioak dira hazkunderik handiena izan dutenak, hezkuntzako langileen eta etxebizitzako igoera handiagatik urrenez urren. Apostu irmoa egiten dugu inbertsio publikoaren alde. Aurrekontu hauek 4 herri zutabean oinarritzen dira. Pertsonak, planeta, oparotasuna eta autogobernua.
zur eta lur uzten nautela. Ez da errez ulertzen, iazko maiatzean akordioa sinatu ondoren, dagoeneko ikasturte honetan aplikatzen ari garen akordioa, sindikatuen gehiengoak eta hezkuntza sailak hobekuntza zehatzak adostu ondoren, orain hainbat sindikatu esatea ez dugula sare publikoaren alde egiten. Bereekin sinatutako akordioa da, beraiek sinatu dute akordio hori. Darri nahi duten etorkizuna. Azaroaren 30ean greba feminista orokorra. Gazteok grebara. Garra ekartzen baldin bagaituzte. Pentsatu baituzu zaintzen zaituen? Kasu honetan gazte ikuspegitik nola ulertzen dugun gaur egungo zaintza sistema eta hori baitako gaur egun prekarizazioa eta merkantilizazioa nabariak dira zaintza eremuan. Neska gazteok gure gain ere bereziki nabaritzen duguna praktikak, zaintza lana, kumeak zaintzen eta abar luze batetan, eta ikusten dugu etorkizun batean ere zaintza behar hauek areagotzen joango direla, demografikoki ere gure gizartea horrela doalako, eta ernahiko honen aurrean esan nahi du orain dela momentua ekiteko, orain dela momentua gure eskubideak borrokatzen jarraitzeko, prekarizazio prozesu hau etetzeko, bestela, zer aldatu ezean, gure gurasoak baino 5 pertsona gehiago, 5 aldiz gehiago zaintzea tokatuko zaigu gure kabuz, eta hemen behar duguna bada zaintza sistema publiko komunitario sendo bat. Enpresak Altsasuko Zunzundegirekin itxitako akordioak 300 lanpostu baino gehiagoren sorrera eramanen ditu sakanara. 2024ko maiatzetik aurrera, enpresa nafarrak 2 autobus modelo berri ekoitziko ditu. Volvo 9.700 eta Volvo 9.900. Azken hau elektrikoa izanen da. 783 autobus fabrikatzeko akordioak egun 400 langile dituen enpresak plantilla ia bikoizteko asmoa du 2028 urtera bitarte. Asteartean, 31 langile berri sartu ziren lanera, eta akordioa ospatzeko ekitaldia egin zuten Altsasun. Maria Txibite lehendakariak eta Mikel Irujo kontseilariak hartu zuten parte bertan. Zunzundegi y Volvo han firmado un contrato que multiplica la producción de esta planta y que garantiza que esta fábrica siga siendo uno de los estándares industriales de la sakana. Nafarroako enplegu zerbitzuak ikastaroak martxan jarri ditu. 2 autobus hauen montajerako beharrezkoak izanen diren trebetasunak ikasteko. Osotara, 221 ikaslek parte hartuko dute. Irailaren bukaeran Duranako ikasbidea ikastolaren ikasleek beraien janarian zizareak ikusi zituztela salatu zuten. Eusko Jaurlaritzak janaria aztertzerakoan mikroorganismoak aurkitu zituen eta Serunion enpresari espedientea irekitzea erabaki zuen. Gurasoen elkarteetatik horrelako kasuak bakanak ez direla azaldu dute. Ikasturte honetan jantokiak kudeatzeko kontratu berriak martxan sartu zirenetik, disfuntzio eta arazo ugari aurkitu dituztela salatu dute, bai janariaren kalitatea zein kantitatea eskasa dela baieztatuz. Arabako zenbait gurasoen elkarteek antolatzen hasi dira eta asteartean egindako bileran egoerari irtenbidea emateko pausoak hartzea erabaki dute. Bai epe motzean salaketaren bidez, zein epe luzeago batean jantoki batzordeak antolatuz. Eta gurasoak ikastetxeekin batera, bideak aktibatuko ditugu, zerbitzua hobetzeko. Eta horretarako, zerbitzuaren kontrola egingo dugu, kontrol lanak egingo ditugu. Eta, batez ere jantoki batzordeak aktibatuko ditugu, eta ikastetxe mailan, nahi dugu kontrola egin, zerbitzuaren kontrol bat egin, hobekuntzak lortzeko aldan epe motzena.
Azaldu dutenez, ikasturte honetan jantokien antolakuntzarako kontratatu diren enpresa berriek gutxienez 3 ikasturtetan zehar burutuko dituzte lan hauek. Hauei, zerbitzuaren kalitatea hobetzea eskatu diete, kontrol lanak burutuko dituztela iragarriz. Foru Aldundiak urriaren 23an itxi du Gaztelugatxerako sarbidea bizitarien segurtasuna hobetuko duten lanak egiteko. Uda honetan aurreko urteko garai berean baino 7 turista gehiago etorri baitira. Lanek 787.000 euroko aurrekontua izango dute. Bi 2021ko urtarrian Gaztelugatxera doan errepideak lur-jauzi handi bat izan zuen eta urte bat baino gehiagoz itxi behar izan ziren ermitarako sarbideak. Hegala egonkortzeko lan berriak egiteaz gain bigarren zatia ermitara igotzen den eskaileretan egingo da islotean, hormen behealdean identifikatutako zuloak konpondu eta eremu batzuetako hormen gutxieneko altuera handituko da segurtasuna bermatzeko. Bideak bere ohiko itxura berreskuratu duen arren, hala ere natura inguruneren eta nekazaritzaren foru departamentuak beharrezkotzat jotzen du eremua berrikustea. Burujabetzak jardunaldietan hezkuntzaren gaiaren inguruan nora salbo txaritu zen eta bertan nabarmendu hezkuntza eragileen kontua soilik ez dela herritar guztioi dagokigula hezkuntzaren gaia eta testuinguru horretan gaineratu du euskal hezkuntza sistema publiko, euskalzale feminista eta komunitario bat sortzeko horiek guztiak bere izan behar dituela eta burujabetza txikiak bulkatuz lortuko dela burujabetza oso batera heltzea, entzun dezagun. Gaur hezkuntzaren atalean aritu gara nolabait ere hezkuntza komunitatearen ardura kolektibo gisara eta planteamendu horretan beraz proposatzen hezkuntza tokiko kontseiluak o batzordeak edo sortzeko garaia badela, non landuko diren herri kurrikulumak, baina kurrikulumak kontuz zahar berritu edo berbegiratu beharko lirateke, batzuk lehenago ere egin izan direlakoz, kontuan hartuta gaurko Euskal Herriaren erronka zein diren, beraz feminismoarena, teknologiarena, klima larrialdiarena, euskararena eta kulturaren transmisioarena biztan dena, eta hortan ez, nolabait gudenok ez jendarte gisara agente, hezkuntza agente bat bagarela aipatuz eta horren bueltan aritu gara eta orain eztabaidan ari gara bilatzeko ez, esperientzia interesgarria. Aramaixoko herri kurrikuluma bada esperientzia bat, beste esparru batzuetan moduen, norberen historiak norberak kontatzeko ekimen bat, ezta? Da orduan, gure herrixan, gure aur gaztiak jakin beharreko kontuak eskolan integratzeko saiakera bat. Eta txikitasunak auki aldauen, oztopuetatik aratau oso herri ekimenetik sortu zen esperientzia izen zen,
oso eragile desberdinak gainera artikulautako proiektu bat, eta bueno, esan geike eskolai aportatzen dutzona, eskola txikinen sarien egon dabe, badala beste gehigarri bat, ezta? Integratzeko eskola eta herrixan arteko harremana, eta eskola edo hezkuntza esperientzia, ez da izen amaitu eskola eremuan bakarrik. Jardunaldietan lanaren alorrearen inguruan Miren Lanzparean elkarteko kidea aritu zen, bere esperientziatik hitz egin zuen ekonomia sozial eraldatzaile bateranzko ibilbideaz jardun zen. Bere militantzia profesionalizatzea beharretatik etorri zela adierazi digu. Nire gaur egokitu zait lanaren buru jabetzan aurkezpen laburra egitea hasieran eta saiatu naiz ekonomia sozial eraldatzaileen printzipioak pixkat nire ibilbide pertsonaletik edo adierazten. Ni kooperatiba batean hasi nuelako nire lan jarduna. Eta gaur egun ere militantzia feministak ere batu nago eta azkenan ez, hor dagoen leloa pertsonala politikoa badela, pixkat hortik saiatu naiz, printzipio hauek modu lurreratuago batean adierazten. Eta bien artean lanaren buru jabetzaren kontzeptua ez, azkenean ez merkatu kapitalistaren mesedetan dagoen lan jardun bat egitea, baizik eta azkenean lurraldearen eta behar sozialen mesedetan egiten den jarduera ekonomiko bat garatzeko lan eredua, ez? Eta hori ez, lanaz hitz egiten dugunen ere, enplegua, baina baita ere enplegua zen eta erreprodukzio lan eta karga guzti horiek aintzat hartuaz. Nire izena Ibai Fresnedo da, Irukile Arrosa kooperatibako kidea eta hemen Hernaniko kooperatiba izan da, Hernaniko buru jabetzen etxean daukagu gure lantokia. Guretzat hasieratik eta prozesu honen hasieratik oso garrantzitsua zen batez ere polo kooperatiboen garrantzi horrek, ez? Bai egia da, lurralde baten bueltan edo eskualde baten bueltan gure kasua dela beteri buruntza kooperatiben artean eman daiteken interkooperazio hori oso beharrezkoa zela, ez bakarrik baliabideak partekatzeko, baliabide ekonomikoak asuntan, baizik eta bestelako kapital mota horiek ere plazan jartzeko, plazaratzeko eta partekatzeko, gure jakintzak, gure kasuan Irukile Arrosa kooperatiban oso importantea da batez ere gorputzen burujabetza, eta herritarrei nolabait gaitasun politikoa eta gaitasun soziala hori gara dezaten tresnak ematea eta horretan gabiltza lanean eta holako pedagogia moduko bat egiten. Marrutxipiko lotune berria eraikitzeko 12 espezietako 560 zuhaitz moztea autoek toki gehiago izateko klima aldaketaren aurkako borroka galtzea dela adierazi du Victor Lasa Elkarrekin Donostiako ordezkariak. Izan ere nabarmendu du ez ditugula aplikatzen behar ditugun eta aspaldian gure aurrean dauden irtenbideak. Testuinguru horretan adierazi du horregatik ingurune berdea berreskuratzea, birsortzea eta mantentzea ezinbestekoa dela. Borrokago galtzen ari gara behar ditugun soluzioak ez ditugulako erabiltzen. Gainera soluzio honena gure aurrean izan da beti. Gure baso urbanoak dira. Gure zuhaitzak, gure berdeguneak. Bere kapazitatea ekosistemako zerbitzuak emateko ezinbestekoa da gure hiriak eta gure planeta salbatzeko. Zerbitzu horiek kuantifikatu egin daitezke. Eta gure ekonomian sartu behar dira. Ez merkantilizatzeko, baizik eta pertsonen eta planetaren ongizatean benetan eragiten duten adierazleen arabera. Siemens Gamesako langileek elkarretaratzeak burutu zituzten asteartean Zamudio eta Sarrigurenen haien lanpostuak arriskuan daudela salatzeko. ELA, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek mobilizatzeko deia zabaldu zuten. Enpresak emaitza ekonomiko txarrak direla eta egoera oso larrian bizi dela adieraziz. Gogoratu dutenez, Siemens Gamesako arduradunek ekitaldi fiskalaren amaierarako 4.500.000 euroko galerak aurreikusi dituzte.
Konpainiak Zamudion, Mungian, Asteasun eta Sarriguren dituen lantegietan doikuntzak burutzeko arriskoa dagoela ere azaldu dute sindikatuek. Siemens Gamesak 3.000 langile inguru dauzka Hego Euskal Herrian eta lanpostu guzti hauek arriskoan daudela salatu dute. Izan ere, hurrengo hilabetean, enpresak bere plan estrategiko berria aurkeztuko du. Aurre ikusitako galerak kontuan hartuta, sindikatuek konpainiaren egoerak kaleratzeak suposatuko dituela uste dute. Beraien lanpostuak irmoki defendatzera ditute eta hurrengo egunetarako mobilizazio berriak iragarri dituzte. Giltza, sarraila, zuloa, atea, zabaldu, sarratu. Giltzak ireki eta isteko balio digu. Etxea, kotxea, kutxa, giltzarrapoa, kaiola, espetxea. Preziatu duguna giltzapean gordetzen dugu. Dirua, bitxiak, paperak, sekretuak, oroitzapenak, nostalgiak. Sarratu, iraganeko minak, gorrotoak eta violentziak atzean usteko. Inorien sufrimendua ahaztu edo gutxietzi gabe, baina bai, iraganari begiratu ahal izateko, orain aldirako eta etorkizunerako irakaskuntza gisa. Akatzetatik ikasiz ez errepikatzeko, norgehiagokak giltzapetu eta iraganean ainguratzen gaituzten lehiak izteko. Zabaldu konponbideari ateak irekitzeko. Adierazi nahi dugu prest gaudela konponbiderako, elkarbizitzarako, biktima guztien minen errespeturako eta presoen etxerako bidean ateak irekiko dituzten giltzak gure eskuetan hartzeko. Legaruntak dion bidetik, hamarkadetan zehar aplikatzen ari zaizkien salbuespenak betiko baztertuz. Legegintzaldi berriarekin ere, ika-mika berriak hasi dira pasaden astean Nafarroako parlamentuan. Justoki legebiltzarrak bere barne organoak eta horiek zuzenduko dituzten pertsonen aukeraketa orduan. Gai formal eta teknologikoa politikoa baino, EH Bilduri gobernuko alderdiarekiko distantziak markatzeko balio izan dio, eta bereziki PSN-erekin izandako investidura prozesuaren ondoren. Parlamentuaren batzordeak 14 kide osatzen dute. 6 PSN-ekoak 3, geroa bai 2 eta kontigo bat alderdikoak. Eta bertzain bertze UPN-ekoak 4, PP-koak 1 eta Voxekoak bertze bat. EH Bilduk 2 ordezkarirekin gobernu gehiengoari babesa ematearen truke, Pirineotako despopulazioa aztertzeko ezoiko batzorde bat sortzea eskatu zuen. Akordio bat lortzeko jarri genituen baldintzak, xumeak eta onargarriak zirela uste dugu. Euskal Herria Bildurekin akordatzen ez denean, ez dira lortzen neurri aurrerakoiak. Eta eskuinak irabazten du. Gu gabe ezinezkoa da. Eta batzordeen osaketarekin gertatu dena oso adibide ona izan da. Ez dugu onartzen gobernuak aliantzen sistema poliedrikoa deiturikoa. Sozialistek onartu egin zuten lurralde kohesiorako ohiko batzorderako geratzen zen sorrera, baina legegintza eskubideri gabe. Hemos dicho no a la Comisión Legislativa de Pirineos y sí a la Comisión Especial
que es lo que solicita la Mesa del Pirineo. Baina EH Bilduk eskuduntza espezifikoa nahi eta akordiorik ez dagoenez, abstenitzea edo hautagaiei botoa ematea erabaki du batzordetako organoak aurkezten diren bitartean. Beraz, orain arte osatutako 13 batzordetatik, 6 UPNek zuzenduko ditu. Este acuerdo de gobierno sirve para servir y no lo debemos olvidar nunca. Su único sentido es mejorar la vida de los españoles y las españolas, de las gentes de nuestro país. Primero, estabilidad. Segundo, convivencia. Y tercero, progreso. طبعا استهداف منزل لعائلة شحادة في منطقة بئر النعجة. كما تشاهدون حجم الدمار الكبير. مستشفى الوفاء. Erripagaina auzoak ia 13.000 auzokide ditu erroldaturik, naiz eta zehazki ez dagoen daturik. Izan ere, auzoa 4 udalerritan banaturik dago, eta beraz, zaila da guztiz datu horiek zeintzuk diren zehazki jakitea. Duela 12 urte eraikitzen hasi zen auzoa nagusiki, berez burlatari zegozkion lurretan. Eraikuntzaren bumean hasi ziren etxeak neurririk gabe eraikitzen eta egun hori arazo bilakatu da. Iruñeko udalak, Burlatakoak, Uhartek eta Eguesibarrek dute auzoaren ardura, eta horrek udalek ardurak bere gain ezartzea ekarri du. Erripagaina auzoan ez dago zerbitzurik, ez dago osasun etxerik, ez dago eskolarik, eta ez dago ezta kiroldegirik ere. Auzokideek urteak daramatzate zerbitzuak eskatzen. Eta arazoa da sala udaletxeen arteko auzo bat dela. Avenida, Erripagaina etorbidea dugu hor, eta Eguesibarren hasten da, Burlatan jarraitzen du, eta hango etorbideko zatia Iruñekoa da. Si hubiera vivido en Sarriguren, pues me hubieran dado una ayuda de alquiler, pero al no pertenecer a Sarriguren, pues no me la dieron. Oztopo nagusia gaur egun osasun zentroaren kontua da, 4 udalerritan banatua dagoenez, Sarriguren ari joan behar gara, eta aurreskolen arira ere Burlatara eraman behar dut. Hemen egongo balitz, barrezago izango genuke. Eta politikariak ere batu zaizkie aldarrian. Iruñeko udaleko, EH Bildu, PSN, gero Abai eta Kontigo Zurekin Nafarroak adierazi bat aurkeztu dute Ibarrolaren utzikeria kritikatuz. Eta presidentetza batzordean eztabaidatuko dute. Duela 12 urte eraikitzen hasi zen Iruñeko auzoa da Erripagaina. Auzokideak kexu dira zerbitzurik ez dutelako bertan. Izan ere, auzoa eraiki den lurra 4 udalerri desberdin hartzen dituelako. Iruñea, Burlata, Uharte eta Eguesibar. Auzoak ia 13.000 auzokide ditu erroldaturik. Naiz eta zehazki ez dagoen daturik, izan ere udalerritan banaturik dagoenez, zaila da guztiz datu horiek zeintzuk diren zehazki jakitea.
Bueno, Herripagainan gaude, Herripagaina orain dela 20 urte edo sortu zen, PESIS figura baten bidez, baina berezitasuna da lau udalena dela. Lau udalek badute hemen zati bat. Bai, mendebaldean dugu Iruña, gero ekialdean bi punta batean dago Egoizibarren partea eta bestea Uharte. Eta zati handiena Burlatarena da. Eta arazoa izan zen, urbanizazio berri bat egin zutela, lau udalena izan arren, zieran inork ez zuen pentsatu gero nola gobernatu tokia, nork egin behar zuen ze zerbitzu, zuk hau, orduan hasieratik inorezen arduratu hortaz, eta arazo hori izan dugu 20 urte hautan, eta orain ja arazoa potoloa da, iaia 3.000 biztale ditugu, eta klaro, behar handiak, premio handiak eta zerbitzurik ez. Bakarri baitugu, oinarrizkoenak, ez da, argiteria publikoa edo errepideak eta garbitasun zerbitzuak, hori derrigorrez eman behar dute udalek. Baina ja, dotazio potenteak ez dugu. Adibidez, osasun etxea, eskolak, kultur edo kirol instalazioak, hori ja ez dugu ezer, hortaz. Auzokideak biziki kexu dira egoerarekin. Eta arazoa da lau udaletxeen arteko auzo bat dela. Avenida, Herripagaina etorbidea dugu hor, eta Egoizibarren hasten da, Burlatan jarraitzen du, eta hango etorbideko zatia Iruñekoa da. Si hubiera vivido en Sarriguren, pues me hubieran dado una ayuda de alquiler, pero al no pertenecer a Sarriguren, pues no me la dieron. Oztopo nagusia gaur egun osasun zentroaren kontua da, lau udalerritan banatua dagoenez, Sarrigurenari joan behar gara, eta Urreskolen arira ere Burlatara eraman behar dut. Hemen egongo balitz, errazago izango genuke. Fizikoki argi dago auzo bat garela, edo unitate bat garela. Eta eguneroko bizitzan ere hala da, gu sentitzen gara Herripagaindarra garela, baina gero bakoitza administratiboki udalerri batekoa da, eta teorian udalerri horretara joan behar du bakoitzak zerbitzuen bila. Eta gainera planifikazioan, urbanismo planean, zerbitzu horiek hor jarrita badaude, baina inork ez du zer egin, inork ez du garatu. Ez Nafarroko gobernuak, ez udalek ere. Auzo elkartean, kristolana dugu, ze administrazio askorekin harremanetan jarri behar dugu, lau udal eta gobernua, eta oso zaila da. Gu beti eskatu dugu organo komun bat sortzea, denak konbertsazio eta horiek errazteko, baina 2016an egin zen organo bat, baina gero berehala hil zen. Bilera batzuk egin ziren, baina gero berehala hil zen. Eta orduan orain, badakigu udalen artean bilerak izan direla, baina bilera politiko-teknikoa dira, guk eskatu dugu haietan ere parte hartzeko, eta horren zain gaude. Batez ere gu hitzez aspertuta gaude, hitz eta promesas eta azkenean promesa asko izan dira eta ez dira bete. Adibidez, osasun etxea gobernuak esan zuen 2020an hasiko zirela obrak eta 2022an bukatu, eta ez zen ezer pasatu. Eta horregatik egin dugu adibidez hau, txitxo hau eta reivindikazio hauek. Eta orain hitz gehiago ez dugu nahi. Orain nahi dugu ekintzak, eta batez ere hurrengo aurrekontuetan ikusi nahi dugu guretzako dotazio horietako dirua edo. Eta bestela prest gaude protesta egiteko kalean jakina, baina neurri gogorragoak ere hartzeko prest gaude. Adibidez, epaitegitara eramatea, kontuak eta edo halakoak. Gauzak horrela ikusiko da ea auzokideen borrokak eta aldarriak behingoz zerbaitetarako balio duen eta auzoan zerbitzuak lortzen dituzten.
Bai duela 5 urte dut, hor ginen ona. Bueno, yo actualmente tengo un negocio en Ripa de hace 3 años y vivo aquí también, pero pertenezco a Burlada. Bai, ja ni 7 urte hemen bizi naizela, etorri ginen bezala, ez dago inongo zuzkituadarik, dotaziorik, eta arazoa da udaletxeen arteko auzo bat dela. Avenida, Erripagaina etorbidea dugu hor, eta Eguesibarren hasten da, Burlatan jarraitzen du, eta hango etorbideko zatia Iruñekoa da. Y bueno, si hubiera vivido en Sarriguren, pues me hubieran dado una ayuda de alquiler, pero al no pertenecer a Sarriguren, pues no me la dieron. Niretzako adibidez, oztopo nagusia gaur egun osasun zentroaren kontua da, Lau udalerritan banatua dagoenez, Sarrigurena joan behar gara, eta orduan aurrekin eta komplikatzen zaigu kontua, eta aurre eskolen arira ere Burlatara eraman behar dut, hemen egongo balitz, errazago izango genuke. Asteko osasun zentroa, gero bestela, nik faltan botatzen dut adibidez, kirol arloan pilotaleku bat, polikiroldegi bat, olako zerbait, bai jarduerak egiteko edo elkartzeko espazio bat eukitzeko. O el médico o cualquier cosa. Gauzak antolatu dezaten hemen auzoan, azkenean udalerri bakoitzak bere zentroan antolatzen dituzte ekintza kulturalak eta Erripagainara ez dituzte ekartzen. Eta azkenean 12.000 biztanle izanik Nafarroako udalerri 7 udalerri handinetarikoa izango ginen. Burujabetzen inguruko jardunaldiak antolatu dituzte Hernanin, udalgintzak, Hernaniko udalak eta Hernani burujabek elkarlanean. Udalgintzako proiektu eraldatzaileak izan dituzte izpide. Bada 2 urte guk Hernani burujabe egitasmoa martxan jarri genuna, oinarrian tokiko garapen jasangarriaz dihardun herri egitasmo bat da, eta burujabetza klabetan diharduna, ez? Esan bezala, guain urrian 2 urte bete dira Hernani burujabe egitasmoa agenda aurrean aurkeztu genunetik, eta bai data esanguratsua iruditzen zitzaigun eta pauso bat eman genuen burujabetzen inguruko hausnarketa, elkar konpartitze eta kontzientziazio lan bat egiteko, ez? Eta bide horretan, udalbiltzarekin batea, erabaki izan jardunaldi hauek antolatzeko hemen Hernanin. Burujabetza sektorialekin herritarren beharrak, oinarrizko beharrenak bertatik erantzutea da, ez? Pandemiak ageriagoan utzi bazun ere aspalditik dator krisi kapitalista bat martxan. Pandemiak areagotu baino igual errazago ikusarazi zigun hori, egoera zatzak bagenitun herrietan oinarrizko beharrei sistema kapitalista horrek etziela erantzunik ematen eta modu komunitarioan lan eginda erantzuna ematen zitzaiela, ez? Burujabetzako du eta klabe hontan lan egitako du, ez? Bertako eragileekin batea, bertako herritarrek diseinatu edo planifikatu dituzten planak aurrera eramatea, ez? Herritarrek beraiek izatea zer dan behar dutena erabakiko dutenak eta horiei erantzuna nola emango dieten. Eta erakunde publikoak, kasu honetan udalak, herriko eragileen batean lankidetzan aitzea behar horiei erantzuna emateko. Ni herritar taldeko partaide naiz, Hernani burujabeen barrun dagoen beste 3 erpinetako bat, herritarren erpinetakoa. Aipatu du ezta, Hernaniko alkateak, Hernani burujabeen helburua dela herritarren beharrak asetzea, ezta? Baina, gure ustez eta bai proiektuan ustez, herritarren beharrak ezingo ditugu asetu egitan herritarrak ez badia erabaki horien parte, eta ez baute erabaki horietan ez badaude aldunduak erabaki horiek hartzeko garaien. Orduan gure helburua da herritar taldetikan, batetikan, Hernani burujabe osotasun batean azaltzea herria ere herrigintzan bidez proiektu honen parte izatea eta erabakigunetan zentroa izatea herritarrak. Aldi berian, herritar taldean helburua da bai, bermatzea Hernani burujabeen baitan txertatu dauden zehar lerroak proiektu edo ekimen ekonomiko desberdinetan betetzen diala bermatzea, eta esan bezala, ezta, ekimen ekonomiko horiek egitan herritarren beharrak asetuko dituztela bermatzea.
Egamera da, udabiltzaren adar nagusietako bat buru jabetzak diela. Azkenean, bai toki garapenerako eta nazio ikuspegitik funtsezkoa baita Euskal Herria buru jabetza tresnez hornitzea. Udalbiltza partzuago bada, udalez osatua eta udalbiltzak proiektu eraldatzaileak sustatu eta lagundu nahi ditu. Hau da, udalek bidean dituzten oztopo eta trabai laguntza bat, irten bide bat, zirrikituak atxemaitea, aurkitzea, laguntzea bide horretan, eta esperientziak biderkatzea, ez bakarrik udal mailan, baina baita ere nazio mailan. Orduan egiten diren proiektu horiek bildu, hausnartu, gogoetatu eta Euskal Herri mailako proiektuak bultzatu, sustatu eta eraiki. Gaur bezalako jardunaldiak bide horretan segitzeko laguntzen dute. Bai esperientziak biltzeko, baita batez ere Hernani bide horretan adibide bezala hartzen aldelako, eta bihar batez ere lan saioetan esperientzia desberdinak biltzeko eta aztertzeko denen artean Euskal Herri mailan eginako lirateken proiektu horiek. Erdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea. Konponbiderako giltzak izeneko kanpaina abiatu du Sarek eta gaiari heltzeko gurean du Bego Atza, Sareko bozeramailea. Kaixo Bego eta ongetorri. Eskerrik asko, egunon. Beno, konponbiderako giltzak kanpaina abiatu duzu, ezta? Kontaiguzu zertan datza eta zeintzuk dira kanpaina honen helburu nagusiak? Bueno, Sarek urriro dinamika desberdinak antolatzen ditu urtarrileko mobilizazioaren atarian eta aurten konponbiderako bideak deritzone, o konponbiderako giltzak deritzone dinamika aurre ikusi dugu, batez ere presoi aplikatzen zaien salbuespenezko legedia salatzeko intentzioarekin, ez? Eta kasu honetan, salaketa hau gaurkoan kultura munduko, kirol munduko, judikatura munduko agenteen bitartez helaraztea aurre ikusi dugu, ez? Nola hauek ere gatazkaren eta konponbidearen parte ere badirelako. Larunbatean Gernikan konponbiderako giltzak manifestua aurkeztu zenuten eta adierazgarria ez da 150 egile baino gehiagok bat egin dutela, sinatu dutela manifestua, ez da? Guztiz ezberdinak direnak euren artean eragile hainbat, ez da? Jala da, ez? Saretik gure jaiotzatik beti presente izan dugu edo objektu izan dugu anistasuna, ez? Eta egunetik egunera anistasun hori parte hartzailetan gero eta adierazgarriagoa eta gero eta patenteagoa dela esan dezakegu, ez? Eragile politiko, sindikal, esan bezala judikaturako eragile desberdinek, ideologikoki ere oso desberdinak direnak parte hartzen dihardute olako ekimenetan, ez? Eta gero eta, esan bezala, gero eta nabarmenagoak dira, edo anistasun hori gero eta nabarmenagoa da.
Eta gainera, biharlotan eskatu dituzte urratsak sinatzaileek, ez da? Batetik biktima guztiei tratamendu justua eta berdina emateko modua egiteko sufritu duten pertsona guztiak aintzat hartuz eta errespetatuz. Bai, ez, biderik onena azken finean hori da, ez? Alde batetik gure lana zentratzen dugu, zirkuskribitzen dugu, batez ere presoen eskubideen errespetu hortan, baina hori bateragarria da aldi berean biktima guztiei zor zaien arrasagutzarekin eta errespetuarekin, ez? Eta biak partekatzea helburu izaten dugu guk ere, ez? Bi urratza aipatu ditugu, lehenengoa azaldu behar duzu, errespetua, baina beste batean ere urratzak emateko deia egin duzue, euskal preso ieslari eta deportatuen aferari irtenbidea bilatzea. Izan ere zarenen izaera edo objektua hein handi batean hori delako, ez? Azken finean argi dago presoen aferan salbuespenezko legedia bat gainditzen dela eta behin dispertzioa gaindituta gure helburua salbuespenezko legedia horrekin amaitzean oinarritu edo amaitzean datza, ez? Izan ere oraindik patente dago adibidez 3/2007 legea, hau da, Frantzian betetzen diren kondenak Espainiako kondenetan ere konputatu ahal izatea, hau da, kondenak ez bikoiztearen helburu hori, bizi oso arteko kondenak ahalbideratzen dituen legedia hori ere bertan bera usteko garaia badela uste dugu, eta nola ez, gradu progresiorako eskubide hori ere presoi ahalbidetzea, ez? Izan ere, hor dauzkagu eta horren adibide patentena da, nola fiskaltzak etengabe junta penitentziarioak edo tratamendu juntak presoi baimenak edo eta 3. gradua arresagutzen dien bakoitzean nola gradu progresio horrekiko helegiteak aurkezten dituen etengabe, ez? Egia da, urratzak eman direla ez da euskal presoen aferan, baina oraindik orain, aipatu duzun bezala, tamalez salbuespeneko politikak jarraitzen du. Iala da, ez? Adibiderik nagusiena da, gradu progresioan eta adierazi dudana, ez? Nola fiskalaren eskuetan utz daiteken helegitearekin batera helegite horren efektu suspentsiboak, ez? Ez da helegitea normalean ebazpenak epaiaren esku geratzen dira. Kasu honetan, entzutegi nazionaleko fiskaltzak behin helegitea aurkeztuta, helegitea aurkeztearekin batera 3. gradu hori suspentsioan geratzen da eta presoak kalean egon baldin bada, berriro espetxera bueltatu beharra dauka, ez? Horrek dauzkan ondorio guztiekin, batez ere eremu edo esparru psikologikoan, ez? Fiskaltzak aipatu dituzu, izan ere, Jaurlaritzak onartu dituen gradu progresioen 75 helegitea jarri die fiskaltzak eta askok itzuli behar izan dute espetxera eta 2. gradura aipatu duzun bezala. Hala da, ez? Gainera, portzentai hori 75 preso arruntekin alderatuta oso portzentai deigarri edo adierazgarria da. Ze preso arrunten kasuan, fiskaltzak 125 helegin izan ditu, ez? Portzentai 125koa da. Eta euskal presoen kasuan 175. Orduan hor, salbuespeneko legediaren aplikazioa oso patente geratzen dela, esan dezakegu. Gainera horrek ez dio, mesede egiten, ez da, elkarbizitzaren oinarriari eta manifestuan aipatzen duzuen bezala, etorkizuneko ateak irekitzeko elkarbizitza oinarri izan behar da. Beharrezkoa da, ez? Azken finean manifestuaren helburua hori da, konponbiderako eta bakegintzarako giltza izatea, ez? Eta presoen afera horretan ere, presoen etxeratzea, preso ieslari eta deportatuen etxeratzea albideratuko duen giltza. Inondik inora ez gaude privilegiorik eskatzen, baizik eta indarrean dagoen legedia eta legedia arrunta aplikatzea, baizik hori da azken finean eskatzen dugun gauza bakarra. Eta nola ez, horrek berarekin dakarrena, ez? Presoen kontuan izan behar da, presoak eskubide duen agenteak direla, eta nola ez eskubide horiek bete behar direla. Eta batez ere, legezkotasun printzipioaren ardatz horretan, ez?
Zaraiek dagoeneko 9 urte ditu, datorren urtean 10 urte beteko ditu, bi helburu nagusiekin abiatu zen, sortu zen Zare, baina tamalez, naiz eta urratsak eman euskal presoen aferan, bi helburu horiek oraindik ez dira konpondu. Bai, eta horregatik oraindik gure izatearen beharrezkotasuna edo justifikazioa, ez? Gure helburua euskal presoen etxeratzean oinarritu zen, esan bezala giza eskubideen ikuspegitik begiratuta, oda euskal presoen giza eskubideen errespetuan, eta oraindik ere aurretiaz adierazitako puntuetan ikusten da oraindik ere badagoela zeregina eta badagoela lana, ez? Azken finean, beraien eskubideak oraindik ere urratua jarraitzen izaten dutelako. Lehen aipatu ditu Auzitegi kontuak eta egia da beste errealitate batean gaudela, eta Auzitegi Nazionalak uko egiten dio, ez? Errealitate berri hori onartzeari. Izan ere zuek ez dituzue pribilegioak eskatzen baizik eta legea errespetatzea baizik. Hori da gainera ez duguna ulertzen, ez? Eskatzen duguna beste munduko zerbait izango baldin balitz, edo privilegioren bat, edo ezoikoa den legediaren bat aplikatzea, horre reticentziak izatea ulernezake. Baina legezkotasuna aplikatzea zuzenbidezko oinarri eta printzipio nagusinetarikoa da, batez ere judikaturatik etorri behar dena, fiskaltzatik eta bai epaitegietatik eta epaien eskuetatik. Ulertezina da nola, gainera gaur egungo kontestuan, nola oraindik ere salbuespenezko legedia horren aplikazioa ematea eta gainera justifikatzea zentzu asko batetan, ez? Eta behingo salbuespenezko politika horrekin bukatzeko, eragile politiko, sindikal eta sozialei eskatu diezue konpromiso irmoa. Bai, gure lana beti beraiekin egin izan dugu, ez? Azken finean euskal gizartearekin. Izan ere, lehen hasiera baten esan dudan moduan, funtsezkoa da ekimenen bat eta aurrera pausuak ematen direnean, beti gizarteak horrela eskatzen delako, ez? Orduan, azken finean, guk edo gure lan handia zentratzen da gizarte horren eskakizunak guk plazaratzean, ez? Eta gure ekimenak aldi berean gizarteratzean eta gizartearen hartu emon hori bilatzean, ez? Urtarrilean tamalez beste behin ere data garrantzitsua izango du, deialdi garrantzitsua, badaki gustuko litzaigukela bukatzea, ez da, eta manifestazio erraldoi horiek ez deitzea, baina urtarrilaren 13an berri ore kaleak hartzeko, deia zabaldu zuen. Hala da, ez? Joseba eta biok beti urtero berdina esaten dugu urtarrileko manifestazioa azkena izan dadila eskatzen dugu eta horrekin batera gure disoluzioa, ez? Esan nahi dut, ja konflikto hori edo gatazka hori gaindituta egongo baldin balitz ere, gaindituta egongo balego edo gaindituta egongo balitz, ja gure izateak ere ez lukelako zentzurik izango. Hori da urtero Bilboko kaleak betetzeko helburu nagusia eta posgarria izango litzateke aurtengoa ere azken urtea, zentzu horretan azken mobilizatzeko azken urtea izango baldin balitz ere, ez? Azken urtea, 10. urtea, aukera polita izango litzateke bizitzaren alde aurre egiten jarraitzeko deia zabaldu duzu urtarrilerako. Hala da, eta batez ere zifra borobila, ez? Beti zifra borobilak politagoak izaten dira edo epikoagoak, baina 10. aspaldin bada 11. eta 12. guk lanean segituko dugu, kaleetan segituko dugu eta mobilizatzen segituko dugu gure helburuak behintzat lortu artean edo eta bideratu artean. Beraz, salbuespeneko politikarekin bukatu arte lanean. Hori da, horri izango gara eta espero orain artean gizartearen parte hartzea ere gurekin izatea, ez? Eskerrik asko Bego Atza, Zareko bozeramailea gaurkoa.